kaixo horiek. Hau bai, talde hon. Ongi, ere Bai. Benetan eskerrik asko etortzea gaitik. Zuri, aukera badatik, zurekin nola izketan egoteko eta, hombre, eskertzen da. Aztigabagakoa, Astiarrakoa, bai. Oihartzunen bizi naiz ja dela urte batzuk, 11 urte igual izango dira, baina Astiarrakoa naiz, bai. Nolatan musika mundua? Ba, ja gaztetatik, hasieran txistua gotzen du. Ba? Amorina gaztetan. Eta gero, hoxe udaleku batzutan, lagun batek agutiztean gitarrola pixka jotzen. Eta ja, Astiarra bueltatu nintzen lagunekin, hor taldetxo bat sortu genuen. Ez zehonik ez izenazun talde bat. Nola? Ez zehonik ez. Ez. Bai, punk, hola rock, hola txarra ginen da horrak ekartzen. Ez, hola. Hola hasi nintzen da, gero beste talde bat izan nuen. Eta hoxe bakarlari bezala Apalatxe proiektuakin. Bueno, ez zehonik ez. Lehenengo taldea izan da zemuzko esperientzia. Ba, oso hona egia esan. Ona? Bai, esan lagunekin eta esan bezala ez genekin ia jotzen. Baina hasi ginen hola diska bat atea genuen, hola 10 abestikin, hola jarraien. Eta kontzertuk eman genitun, da oso gustora, egia esan. Zer musika jotzen zenute? Zan punk rock hola azkarra euskera zetarderaz, bai. Hola azkarra. Kontzertuak asko egin zenituzten. Bai, espero baino gehiago, egia esan. Bai. Gero festivale txiki batzutan ibili ginen, Kasteresen, da harritzegin ginen. Bai. Baina, egia esateko oso esperientzia hona izan zen. Nola agotu zituzten publikoak zuez? Ba, ondo, egia esan horregatik. Ze guretzako zen maketa simple bat genuna, eta egia esan hasi zen nola banatzen jende tarten, da hola kontzertu bat jaziten. Gero, zer talde esan duzu eta hori? Gero atea genuen beste talde bat, lagunekin bai, aborto fallido. Aborto bai? Oia punka man. Nolatan? Ba, hortan ginen, hola... Eta hori dator, egia esan neharrak izan zituen nola arazo batzuk, aurdunaldi batzukin eta bizkatola enrebesatua ginen egoera hortan, eta izen hori eta zen taldean izan bezala, eta horra hasi ginen urte batzuke bai, ginen kontzertuko ematen, eta horren ondoren ja etorri izan Apalatxe. Balioko ez duen terapia moduan, Bai, egia esan bai. Musika beti denik horretik erabili, nire barru bat eta ordenatzeko eta desordenatzeko. Zer gogoak ikusten dizun, nik bai eta jendeak bai usten Apalatxe. Zer da Apalatxe? Ja, galdetzen diate eta, bueno, da... berez da mendilerro baten izena, ez? Amerikan ezaguena. Baina, beula urte batzuk kontatu izaten historia bat, hola beste mendikate o mendilerro txiki bat ezela, Hernanitik beraino, dala gaina arroka gorria, eta bertakoa deitzen mentzioten Apalatxe. Eta atzera botatzen zuten Pangea garaian, eta ez, mundua... esaten zuten lotura zegoela eta horregatik deitzen zioten Hernaniko alde horri Apalatxe. Eta niri historia horregun bat dakit. Barroa sortzen zaiten mugimendu infinito kontu horrekin. Eta zen, Apalatxe izena jarriko den nire proiektu berriak. Eta gainera ez du ondokoa zera Aztigabagakoa, ez? Bai, Astiarraga, Hernanin bizina izurte batzuk eta oihartzunen. Esan ere Apalatxe horren ingurua. Eta mugimendu infinitoa eta guzti hori interesatzen zait. Zer izan da zuretzako Apalatxe sortzea? Zer izan da?
Lan asko, ez, ba hori hasi. Lan asko bai, Txantxa. Ba, ez da, gitinez, beti hanik egin ditut abesti. Orduan, aborto fallo taldori bukatzerakoan, jarraitu nuen, bueno, hori da, ez dizu kontatu behin. Aborto fallo bukatu nuen, eta inun, jarraitu nituen abestik egiten, eta batu nituen bezala, eta antxume ditu nion proiektu. Grabaketa horri. Eta hori beste lagun baten bidez, haitu zituen, esan zen, venga, animatu zaite, bakarka kontzertuak ematea, eta animatu nintzen, eta izen bat behar nuen, orduan hasi nintzen Apalatxi izena. Eta zer suposatu dit, ba, eske hori, naturalki egin dituz abestik, eta, bueno, gutxinaka bai, lanaren kontua txantxetan esan dez, baina, bai, serioago bezala hartu betelako. Oan arte egiten nola erokeri bezala, eta orain ja, serioago hartzen dut konposatzeko garaian, edo grabatzeko garaian adibidez. Orain arte nun inoiz grabatu estudio baten, eta Apalatxeko bi diskak estudio baten izan dira, eta estudio polit baten, eta horregatik serioago hartu dut, beste proiektu baino Apalatxeko. Esan dezakegu musika bidea zara, edo nola definituko ez? Bai, musika, oso zalea, egilea, bai, sortzen ditu nire abestik eta melodiak eta nik uste hortako bizi naizera edo hortan nabil, bai, asko gustatzen zait. Eta zerretan zentratzen zera musika edo abesti bat komposatzeko bai. Ba, oso impultsiboa nahi zarean. Eta pentsatu baino, igual, gitarra hartu, eta momentu hortan entortzen zaiten, ari hortan abestia sortzen dut. Ez dut uste inoiz egin, adibidez, zeozer idatzi gai bat, eta horren, bueno, bai, behin eskatu ziaten, eta saien zitzaiten. Adibidez, dokumental baterako eskatu ziaten abestia. Eta hor kontuatu nintzen, ostra, komposatzea zaitazena dauzka, zeren zertan biatu behar nintzen. Eta niri beti gustatu zaitu zari. Azkea eta horretik, ez dakit, etortu zaiten momentu garai hortako gauzetan murgiltzen naiz komposatzeko. Nola baitzen dituzu adibidez Apalatxeko abestiak? Ba, maketa txikia grabatzen ditut etxean, eta gero ja behin prest edo dazkatenean, adibidez Infinito diska, handaingo garate estudioetan. Takikin. Kakiak garato. Takik, musu bat. Hoxe, musu bat. Hoi da. Eta Martxel ere egoten da. Martxel, ezagutzen dut eta. Beste musu bat, hau bai. Bai, biek horregoten die, eta Infinito diskan bai egin grabatu nun, eta Amalgama diska ere bai. Garate estudioan. Oso gustora. Zer epide izango du Apalatxek hemenik hauela? Bueno, ba hori ez dakit. Baten da bide. Batek dakit. Batek jakingo balu, ez da? Bueno, Ni aurrera noa, zeren gustatzen zaiten gauz bada, eta orain urrian diska berri bat grabatzeko intentzioa dakat, berriz ere garaten. Así que diska eta besteak aurrera doaz, hortik aurrera, daki bai. eta Apalatxeko kontzertuak nola antolatzen dituzu adibidez? Ba, deiak edo esneintzen bidez, bai. Aukera dagoen, ni animatzen naiz gehien, albadeot aizeten naiz. Bakarrik edo taldean edo alda moduan. Zein da zuga eguneko kontasuna adin? Ba, lan egiten dut, lore zaina naiz. Bai, te pega. Bai, hasieran elektrizitatea ikasi nun da, elektrizista bezala ibili nintzen. Baina doia ere fraizoron haitu nintzen ikasten, eta lore zain bezala nago, gaur egun. Andoan jendakagu hor xe.
Eta bai, hola ere guztua nago. Bai loreekin eta egitzea, asko gustatzen zait, naturan eta ematen eta aukera musikan lasai eta egitzeko. Zer obra kontua leheno elektrizista mundua eta hori, ez zitzaiten gustatzen. Beste galdoa. Sakrifiko zuela, Bai, sakrifikatu baina, bueno, bai, gauza asko dira, sakrifikatuak, baina, bai, tenean gustora eta horretik. Ja, gainea ginean hori hartzunen baserri baten bizitzen lagunekin, eta ikusi nun industria ez zara nire gauza. Nire beste gauza da nula. Hobeto natura eta zego behako musikarekin eskuta. Bueno, aldet mila esker eta zegoen zenetaz. Zuri mila esker, zerra bat, aukera politea. Bidaliko niago musoa unibat. Horixe guztien. Agur! Musuan, agur!